Naiz irratian, bigarren kafea. Ez nezake amestu inoiz hainbeste gertakari zirenik liburu azal barruko munduetan. Hitzen alako area ekaitz eta izozka da, alako barre harrigarri, alako barre handia, hainbeste argi, horren itxugarri, horrietan barriaturik, milioi bat apur zatitan. Hitzak dira guztiak, eta haietako bakoitza betirako bizirik, bere plazer eta lorian argi eta bitxi. Arratsaldeon guztioi, bai uinen bitartez edota IP kodearen bitartez entzuten gaitu zuen hoi, eta baita streaming bitartez ikusi nahi gintuzke zuen hoi, eta Goiuri eta Iñaki bakarrik ikusten dituzuen hori hoi, ze nire ordenagailuaren kamarak lan egiteko gogorik ez dauka. Dylan Thomasen hitzekin hasi dugu gorko saioa. Izan ere, 1914ko urriaren 27an jaio zen Dylan Thomas, galesko poeta, eleberrigile eta dramagilea, ingelesez idazten zuena. 1934an 25 Poems poema liburuak argitaratu zituen. Lehen lan horiez Londreseko literatura giroa astindu zuen. Gerora, arrakasta handia lortu zuen Portrait of the Artist as a Young Duck autobiografiazko liburuarekin. Gaurko egunez jaio zen Silvia Plath, Amerikako Estatu Batuetako poeta eta eleberrigilea. 8 urte zituenean argitaratu zuen bere lehen poema eta sari ugari eskuratu zituen artean aurra zela. Fazen poemek irudi bortitzak dituzte ezaugarri nagusitzat. Bere lan nagusiak The Colossus, The Belliard, Ariel edo Crossing the Water dira. Bere buruaz beste egin zuen Londresen, 31 urte zituenean. I had a Sylvia Plath, busted tooth and a smile, and cigarette ashes in her drink, the kind that goes out then sleeps for a week. Eta gaurko egunez jaio zen Katixa Agirre idazle gasteiztarra. 2007an argitaratu zuen bere lehen liburua, Sua falta zaigu, ipuinek edo istorio laburrek osatutakoa. Gaur, Ekine Izagirre Zubiaurre Gipuzkoar poetaren urteguna ere bada, 2016an Susa argitaletxearekin alde erantzira nabil argitaratu zuen, bere lehen poesia liburua. Eta gaurko azkeneko idazlea, gaurko egunez jaio zen Juan Ignacio Artxuaga Uranga abila da ilunak argitzen zein hautsak arrotzen. Eta etortzen den bakoitzean, ona gurera bigarren kafera, txundituta zen gaitu, zorionak hemendik, Juan Ignacio. Eta urte betetza ospatzeko abesti bat jarriko diogu. Oso aproposa Juan Ignaziorentzat, badakigu gustatuko zaiola. Zorionak gizon jakintxua. Would you lock the door? Will you still need me? Will you still feed me when I'm 64? You'll be alright. And if you say the word. Gauza bat aitortu behar dizuet.
Juan Inaziok berak eskatu zigun Beatles taldearen abesti haue. Ez dugu magia egin. Orduan nik Beatlesei buruzko efemeride bat esateko proiektuko dut. Ingalaterrako erreginak Members of the British Empire izendatu zituen Beatlestarrak 1965ko urriaren 26an. Hau da, Britainiar Imperioko ordena txit gorenako kideak. Gaurko egunez 2006an disko bateko azalean sartuta John Lennonen gutun bat aurkitu zuten eskutitzura erreginari zuzendutakoa zen eta bertan MBari uko egiten ziola azaltzen zuen, Member of the British Empire delakorri, uko egiten ziola azaltzen zuen. 3 arrazoi eman zituen horretarako. Lehenengoa, Erresuma Batuak Nigeria eta Biafraren arteko guda zibilean parte hartu zuela. Gero, Amerikako Estatu Batuak Vietnamen sartzearen aurka zegoela eta Cold Turkey abestia zerrendetan postuak galtzen ari zela. Boa, zen olako egoa John Lennonek, ez? Temperatures rising. Can't see no future. Can't see no sky. My feet are so heavy. John Lennon ez da MBE edo Britaniar Imperioko orden txit gorenako kide izatari uko egin dion pertsona bakarra. 2019an George the Poet olerkigileak ez zuen ohore hori onartu. George Ugandar jatorrikoa da, eta esan zuen Britaniar Imperioak Afrikako herrialdeetan eragindako trauma kolonialarengatik ezingo lukeela moralki eskaintza onartu. Antzeko arrazoia erabili zuen Howard Gale futbolariak MBE edo MBE delakoari uko egin zion 2016an Britaniar Imperioaren esku sufritu edo hil ziren Afrikarrei traizioa egite izango litzatekeelako. Eta Danny Boyle zine zuzendariak uko egin zion Ingalaterrarako zaldun izatari. 2012ko Olimpiar Jokoen hasiera ekitaldia zuzentzagatikan eman nahi zuten titulu hori, baina berak esan zuenez pertsona askoren lana izan zen eta ez bere soilik. Danny Boylek 127 Hours, Trainspotting edo Slumdog Billionaire lanak zuzendu ditu. Eta Danny Boyle izango da gure aitzakia gaurko mundu eguna aipatzeko. Izan ere, ikusentzunezko ondarearen mundu eguna da gaur. Ikusentzunezko artxibek mundu osoko pertsonen eta kulturen bizitzari buruzko historia kontatzen dizkigute. Oinordetza ordainezina dira, gure memoria kolektibaren baieztapena eta ezagutza iturri baliotsua. Gure komunitateen kulturak gizarte eta hizkuntza aniztasuna islatzen bai dituzte. Horregatik Nazio Batuen erakundeak 2005tik egun hau ospatzen du. Data hau aukeratu zuten 1980an onartutako mugimenduzko irudien babesari eta kontserbazioari buruzko gomendioaren onarpenarekin bat egiteko. Buah, oi gezurra da. Ziur data hau aukeratu zutela gaurko egunez zinemagile asko jaio zirelako. Seguro baietz. Adibidez, Eliesker Jeta, erreniar zinemagilea. 1988ko Donostiako zinemaldiaren zilarrezko maskora lortu zuen, eta Tabakalerako zineskolak bere izena darama. Edo Roberto Benigni, italiar aktore eta zuzendaria 1952ko urriaren 27an jaio zen gaurko egunez. La Vita e Bella filmari esker nazioartean ere ezagun bihurtu zen, izan ere Oscar sarietan gizonezko aktore onenarena, kanpoko film onenarena eta soinu banda onenarena irabazi zituen. Roberto! Ma che cosa? Cosa fai, Roberto? Eta badakizue, gaur, primizian, If Matxikote uztaritzeko artista etorriko da gurera. Ostiralean, hilaren 29an, Tolosako Aranburu jauregian adarlotuak erakusketa estreinatuko du, margolan eta eskulturekin. Eta Mikel Moreno abeslariak elkarrizketa akustikoa eskainiko digu. Esnatu baino lehen lana orkestera etorriko da, gitarrarekin eta guzti noski. Eta Beñat Sarasola elkartzea dugu doinuetatik haratago tartean. Orduan ze, hasi gingo gara. Zuek ikusiko duzuen, nik uste asteko moduan bagarela, arratsaleko 4:09 diren honetan. Urriak 27 ditu eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Ba, sentitzen dugun, nire burua ikusten ez duzuela, baina izue, nik ikusi gabere moldatuko gara. Gaurkoan streamingen ez duzue gauza handirik galtzen itxusi, jamar geratzen da hor gauza beltzori, baina tira horrela beharko du. Ba, aurkeztuko dugu gaurko lantaldea, arratsaldeko 4:10 minutu diren honetan, dagoeneko entzun duzu bere ahotsa, musika giroa ekarriko digu beste behin ere, Iñaki Lasa, eturak, arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Eta noski, Iñakiren bestaldean parez pare, ba, besteen bate kontu musika horren letren analisiak egiteko, eta gerra pixka bat emateko ere badagorean. Goiuri ezeiz, Arandia, arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Ilurbide. Gaur bigarren kafeak 268 ditu. Urriak esan da bezala 27, arratsaldeak 4:11. Naiz irratiaren sintonian zara Euskal Herrian zaudeten guzti horiek, ongi torri zarete. Gurekin urrengo 2 orduak igarotzeko. Hementxe bigarren kafea. Baten beste behin zeure buruari biziraun diozunez. Eta egunero bezala saio hasteko maite duten tarteari egin bar diogu ongi etorria. Norberak maite duena, maite ez duena, edo maiteko lukeen aukeratzeko aukera dugun. Honetan Iñaki Lasa, etura zein da zure maite duta? Isiltasuna entzutea. Wow. Hartu bet ohituratxo bat, edo ez gauero, baina gauean, ohera juna horretikan, badakizu baina nahiko berandu oratzen naizela, balkoira atera, eta 5 minutu egon, oain hotza egiten duenan agian 5 minutu baino gutxigo, eta lasai-lasaion, hor dagoen isiltasun hori entzuten, eta kaleko katuak bai da. Zorionekoaz du, balkoira atera eta isiltasuna dastatzeko aukera bat ez du? Bai. Eta gozada bada, lasai-lasai horretzez da gero. Eta zurea, Goiuri? Nik 3 egingo ditut. Wow. Maite dut ez, eta maiteko nuke. Ados, hasi ba. Bale, maite dut urberoarekin dutxatzea. Maite dut ez urrizoztuarekin dutxatzea. Eta maiteko nuke urberoa edukitzea etxean. Ondo eta goxo dutxatu aldizateko. Urbero gabe nago eta orain konturatzen naiz zein ezinbestekoa den ere bizitzan urberoa. Privilegioan bizitzeak horrelako goza dauzka. Egia da. Behineko egoera baten. Gorkak dio, nire maite duta da aurrekon konturatzea jada Urretxu eta Zumarragako erdin txurreria badaukagula. Da udazken eta neguko ezaugarrietako bat. Zein? Txurra jatea? Txurreriak eta jairik ateak irekitzen dituzte. Txurreri ibiltariak, esan nahi dut. Nun ulertzen, naiz oso txurrozalea ba. Gaztain zalegoa naiz. Hori, Zalantzarekin eten gabeko. Banik gaurko maite duta eskini nahi diet orokorrean euskararen eta euskal kulturaren gotorlekutxo diren lekutxo horietara. Batzutan aipatu ditugu, beste askoz handiagoak direnak, eta egin genuen saio bat Victoria Eugeniatik duela aste pare bat, baina badira beste hainbat benetan bereziak eta beharrezkoak direnak euskal kulturarentzat, eta batez ere euskal kultura esango dugu minoritarioago den horrentzat, eta gaur birak 5 urte betetzen ditu, bira kulturguneak Bilbon, atzo Anariren, entzuten ari garen Anariren kontzertuarekin hasi zuten ospakizuna, eta gaur joan den astean gurean izan zen, eta aipatu genuen Fito Rodríguezek eta Carmelo Landak eskainiko dute, Jose Azurmendi eta Gabriel Arestiren inguruko alako solasaldi musikatua. Arratsaldeko 7 izango da, beraz, Bilbotar, Bilbo inguruko edo bertaratzeko gogoa eta aukera duzuen euskal herritarroi, gure gonbitea, bira kultura badaleku goxoa eta bertara gonbidapenare luzatzen dizuegu. Bide batez, azorionak, Lutxo eta konpainiari, gaur lortu dutela kortxea resistentzian goxo, 5 urte
euskal kultura programatzen diardutea. Terako bazinen horregatik erabaki dut nire amets denak eraistea obeduzu momentu batez ni bakarrik ustea zure begiei begiekin eutsi eta elkarri amore ematea elkarren ondoan ilargiak buelta bat ematen digun Eta noski maite duten tarte hontara gonbidatzen ditugu gure saioko lehen gonbidatu direnak, beraz baliatuko dugu momentua, gurera ekarri eta ari ere gure maite dutekin parte hartzezan eskatzeko. Beraz, ongi etorria geroxiago emango dizugu behar bezala, baina If Matxikoteri eskatuko digu, ea zein den bere maite dut, zer maite duen. Arratsaldeon, eta ongi etorri. Arratsaldeon, bidesker ongi etorriagatik. Zer maite dudan, gauza nitz. Zekit zer da hoen bapatena erritea, benan anistasuna, oroak. Eta hortan hori autu batzuk egitea batzutan oso kostatzen zait, beste gauza diren gozagarri eta beraz, anistasuna izanen da. Arratsaleko 4:17 ditugu, zuzenean, Naiz Irratiaren sintonian hemen bigarren kafean, segituan gara If Matxikoterekin, gauza asko ezagutu eta kontatzera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian bigarren kafea. Erro, bi enbor, bi zuaitz, adar, lehor, zeru Gogoeta eta ideia trukerako katalizatzaile bihurtzen du arte sorkuntza gure hurrengo gonbidatuak. Argatik da berea askatasunaren artea. Asmo hori bete alizateko obrak edukiz eta zentzuz betetzen ditu. Ezinbestez bere bizipenetatik abiatzen bada ere, badira gai unibertsalak bere lanetan. Maitasuna, sexualitatea, utxunea, normak eta legedia, boterea, hirigintza eta jendarte antolaketa, hizkuntza, aktualidade politikoa, horren guztiaren ari, zapalkuntzak eta askatasuna direlarik. Bere bidean erakutsi dizkigu 2010ean inkontzientearen adierazpenak, horre ez dakit kasik tribala izaterainoko kolore bizia bezala forma xelebreak dakarzkien marra ilustratzaileak, hortxe politikoa, poetikoa, maitasunezkoa, egunerokoa. 2011an berriz harrak eta garrak salbazio bakartia da, presoa txikia den maitaleari eginiko desioa aitormena. Dio horren arira eta isilduak seriarekin azken urteak ere igaro ditu akrilikoaren edapen isurian, baina zur gainean. Teknika eta gaia liskarrean dabiltza bertan, margoak aske askatasuneza adierazten. Halako paradoxak ere baditu bere lanak, eta aipatu bezala gaur gurean dugu adar lotuak erakusketa. Estreinatuko duelako urriaren 29an, ostiral honetan Tolosako Aranburu jauregian arratsaldeko 7etan izango da, eta orduan azaroak 26 bitartean izango da ikusgai. Bertan, hainbat ardatz, irisilduak, zaindariak, hitzarako marrazki iritziak,
baina banan ere joango zaizkigu kontatzen honen eta hauen ingurukoak. Erakusketa honetan artista lapurtarraren azken 12 urteotako 80 pieza baino gehiago izango ditu bisitariak ikusgai. Eta, bueno, erakusketaren azalpenak berak galdetzen duen bezalaxe galdetuko diogu guk gaur If Matxikoteri. Ikusgai, ala gogo eta gai If, arratsalde honetan gitarre berriro. Bai, esker. Ikusgai edo gogo eta gai bietatik beharko du, ala beharrezak kaso. Ba, nire esperantza hori da, behintzat. Gero da askotan badela ohitura ez, artearekin, bakutzak libre ustea, bere pentsimenduak, bere edo sentimenduak ere izaiteko. Eta nirean, bale batetik pena ematen litzaidake jendeari libre guztia pentsatzea nahi duena nire lana ikusterakoan. Eta nahi dut nire iritzia hartzea eta ados izan dela ez, hori hartzea bere baitan eta horren inguruan gogoetatzen laguntzea. Aipatu ditut hainbat zertzela da, zure ibilbidean zehar egindako lan horien artean eta ez dakit bururatu zaite honako galdera akaso potolo xamarra, baina artea sorkuntza beti da politikoa edo beti behar luke politikoa? Ez dakitik simpliki dena politikoa dela ez, gure auto guztiek eta esatzen dute olako joera bat, eta gero ondorioak dituena gainera norberarekiko, baita ere ondokoekiko, eta beraz auto bat da batzutan edukirik ez emaitea, eta edo adieraztea ez, eta batzutan edukia izango da non baiten, ala behar ez, baina ez da nahi adierazi, eta nik uste nik adierazi behar dut behintzat. Alor guztietan garatutako lanak izango dira ikusgai erakusketa honetan. Konta guzu pixka bat, zer topatuko duen bertaratzen denak, ze azken urteotan joan zara garatzen teknika ezberdinak eta hoien denen bilduma edo bilgune behintzat izango da erakusketa hau, ezta? Hori da, gainera egoera personalak eragiten du, bai sorkuntzaren nola beteko, edukian edo, ez, gaia, ze gai hartzen dudan, eta gero garapenean ere eragina izan du, nire hori bizi aldaketa, beraz leku batetik bestera aldatzea, beraz espazio gehiago izaitea, gero tailer bat irukitza hoen berriki, eta horrek ere laguntzen du garatzen, eta beraz noski pisu txiki batean zaudelarik, oso zaila da margolan handiak eta ez, leku ainizatzen duten horiek egitea, eta alta aniz gogoko duzularik ere nire kasua da, oso zaila da, ezinezko da. Beraz horretik denboran doaz garatzen. Eta beraz erakusketa honetan ikusten da beraz seria, nola gaia beraz nire bizipenek eragiten duten eta baita ere nire balintzak edo sortzeko balintzak ere nola aldatzen diren. Beraz tintatik edatik, margolan simple hori oial gainean daudenak, horitatik beraz doaz gero eskulturak eransten eta bestelako artelan oino handiagoak. Isilduak seriarekin aipatu dugu 2012-2019 inguru horretan aritu zinela, orduzkeroztik geldialdia beharrezkoa izan da ia edonorentzat, ez sorkuntzarako, baino bai erakusterako orduan. Ez dakit adarlotuak honek nola ekarri zaituen Tolosako Aranburu jauregiraino, eta ze bide egin duen orain arte, egin ote duen eta zer egingo duen ostean, noski? Lehenik horien beste demora pasata, 2010etik hori seriak aurkezten dituen, beraz nire lana entzina zioan, eta alioro beraz seria berria aurkezten nuen. Hola izan zen inkontzientearen adierazpenentzat, gero harrak eta garrak, gainera izan zen hori zentsura zerbait, beraz horrek ere eragin zuen, gero isilduetan sakontzea, mundu aske honetan, azkenan askatasun guti daula, itxura eman nahi, baina gero praktikan oinarrizko eskubideak ere ez estatuak zaizkigula, aregiago eskualegian, eta beraz, hola garatu nuen seria hori. Adarlotuak hau izango da ikusgai beraz, eta aipatu ditut lehen ere badirela 3 ardatz nagusi edo, eta ondo baderituzu banan aztertzen joango gara, lehena irisilduak, eta honek ere badu politikarekin, hiriak ulertzeko eta okupatzeko moduarekin, baina poesia ere baduelako azalpenak aipatuko dut. Isilduen zikiratze erreinua grabatu eta moldatu du. Bizia biribilgunetan katranmilatua, balego bezala kale itxuetan amaitzeko. Amalurra paisaia berdindu artifiziala bilakatu da. Kitazuriek eritasunaren iturria salatzen dutelarik. Hori da lehenengo ardatzan olabait esatearren, irisilduak
uste dut uler daitekela zer egiten dion referentzia, baina konta iguzu. Bai, ez da lehen ardatza, azkenan hori adar pila doaz beraz bata bestenen atzitik, eta hortan hori isiluak eta gero olako lehasketa bat gertatzen da, eta adar asko edo ezberdinak sortzen dira, eta bat hori da. Azkenan hori isiluekin luzaz garatu dut askatasunaren inguruko irakurketa orokoa, eta gero esiria guztiek baute haien amaiera nolabait, eta erabaki nuen askatasun mugiztapena jaranik hiri antolaketatik pasatzen zela, aregiago ezagutuko duzue segurki lapur diren eredua zein den, herri funtzionalak, non alde batean daude komerzioak eta komerzioak besterik ez haien aparkaleku handiekin, bestaldean daude etxe individual guzti horiek sasien atzean gordeta eta nun paseatzeak alean beldurrezko filma batan gaudela iduriduen, eta besat dena hola partzelatan banatuta, eta horrek gainera espazio guztia jaten du. Beraz, lapotiko muño batera igotzen bani magira, nahiko da 300 metro hartzea, eta ikustea lugalde osoa, horretarako egokia da lapodi, nahiko lauta da, eta titiatxuriak ikusten dira denetan, basoak agunt, zuaitz multzo txikitan geratu direla, eta baita ere laborantza ere moak, desagertzen doaz, hori dena, espekulazio baten zerbitzuko, eta amets individual baten zerbitzuko. Eta horrek beraz, baten gaitu perdiziora, galera, hori nire irakurreta da behintzat, horrek kalte izugarria eragiten digu bai guri personalki, olako naturaren bizidunak bezala, eta horretaz gain ere kulturalki ere laguntzen du gu euskaldun gisa eta gu bezalako beste kultura indigenak eta gutxituak eta ez ofizialak desegertzera. Azkenan olako etxe individualetan, nun ez duzun gehiago harremanik zure errikideekin, erdaldunek adibidez ez dute euskararekin kutsatuak izaiteko arriskurik, salbu dira, salbuko ere euskaldunok, euskaldunekin ibiltzeko eta gure hizkuntza praktikatzeko, aukera gero eta gutxiago baitugu. Zaindariak multzoko obran berriz, jendarte kontsumistaren aldarean sakrifiziorako itxaron zerrendan dauden kulturen eta hizkuntzen ordezkari mutuak dira. Lotuta dago, azken finean aipatzen zen honekin adarrakor nahazten doaz, eta hemen ere, bada ez, baina, akaso kontsumismoaren, individualismoaren inguruko gogo eta batean edo murgiltzen da lana? Hor, pixat eskulturaren arloa garazen dut, horrekin, bereziki. Erisiluekin bada beraz ez, holako materiadun gauza batzuk, planoak edo agertzen dira, holako estetika bat garatu dut. Aldiz hor, zaindariekin bada beraz eskultura kasik esklusiboki garatzearena, erreferentzia mitologikoak gurearekin lotuak edo oroak ere bai izan ez dakit Afrikar kutsu, ozeanikoak eta indiarrak eta bisat ulako kutsua duten eskulturak badaude, eta zuaitz bilakatu nituen lehenak, eta horretarako ere zaindarien lehenetakoak dira basa jaundereak, genero berezirik gabeko gure mito berrikusia, eta hola datoz beste beraz gure mitologiako genoak, eta hori da, hizkuntzaz bereziki, hizkuntzaren presentzia bada hor, etxitxoen presentzia simbolikoa, baina nahiko argikiago adierazi nahi izan dut hizkuntzaren problematika. Kristalezko hiri bat eskeni didate. Eta lan hauei batzen zaie, hemen diozu ez, kasik naturalki aktualitateari loturiko hitzarako marrazkiritziak, hemen ere arteak badu edo marrazkiak badu, beste buelta bat, akaso beti duena, baina ez dakit. Kritika, gaurkoaren kritikatik edo beste alor bat erakusketan, ez? Bai, hori astapenean ere, agakerak bezala ez, behar personal baterako balimazen, eta gero hartu nintzen, gai, horoko gagoa zela, eta besteok genituen disioen edo isla izaten altzela, eta beraz erakusketa bat merezizuela, seria bat ere publikoa. Ilustrazio horiekin, marrazkiritziarekin, hori jatorrian dago iparaldeko hitzaren eskatu zitzaidan kolaborazio bat, eta beraz, ariketa aski
bortitza zait. ez, gainera batzutan hori aktualitateak ez baizu ematen beste gai bat edo, azkenan behiti berdinetan erortzen zirat, nire kasua pixat bada hori gainera hizkuntzarekin benetan egunero sufritzen dudan Euskaldun asko bezala gaia bete-betean, eta beraz, baina hala ere hori nik uste eman du eta erakusteko gogoa eman dit, pixat hildo bezala ere, beraz, nire ganatzea nahi izan dut, eta gainera askotan ibiltzen nahi zola tekniken artean, zalantza eta zalantzatan, eta azkenan ilustrazioa beti aparte ikusi izan dut, nahiz eta iduriz nire margolanetan agedi den, baina asota bat edo magazteko gauza papertiki batean gainea hartzen eta beraz ibiltzen nahi zenean, ez zait iruditzen indar berdina duenik margolan handi bat egiten duenean, nire isoparekin, pixat espresio gehiagorekin ibiltzen nahi zenean. Pixat bi mundu ezberdin dira, baina hor ikusten nuen, adar horrek bazuela belelekua hor, eta gainera izan dezakela ere bere garapena geroan, eta horretik bada margolan handi bat, hor 2 metro terdi, bider 6 metro eta 50 egiten duena, kantarisa batek askatutakoa bere kantuetan noen argituta, baina filosofian argunt hitzaren zat egiten ditudan marrazki horien bitan kokatzen dena, eta beraz hori ere bada pixat sail hortan kokatua nola baita. Badago, erakusketa horren atzean, hausnarketa asko, lehen esaten genuen hasieran, ikusgai edo hausnarketarako bideo horretan, akaso entzuleak pentsatuko du, nik nahi dut, erakusketa hori ikusi, artista hor dagoela, berarekin solasean aritu nahi dut, hortarako aukerarik ere izango da akaso, hasteko ostiral honetan erakusketaren inaugurazioan edo bertan izango zarelako, ez dakite bestelakoetan izango duzun aukera tarteka erakusketan egoteko edo, jendearekin, hartu eman hori ere izateko, obren inguruan solasteko edo. Hori da, ostiralean beraz hori izanen naiz, eta gero ondotik ere, beraz sehatu naiz, gaina Austerizi eta Tolosa sinituak giarenetz, aitzaki... Egia da, hain nintzen konturatuta. Bat gehiago ere hor, erriko elkarte batzuekin, beraz, eskualdeko aekarekin, udal euskaltegiarekin, galtza hondi eta olakoen gana, beraz, jo izan dut, haiekin pixat baliatzeko eskualduna naizenetz, beraz, euskaraz ere, aritzeko aukera bada, eta gainera euskarria bada ere gogoetarako ohiko gaitatik pixat ateratzeko. Eta noski gero nahi duen edonork ere eskatezake, orako bista bat egitea, etorriko nintzateke beziki gogotik. Eta hala ere emanen ditut ere bitartekoak lotxatzen direnentzako, hausartzen ez direnak deitzeko edo, entzun alizaiteko bentsat gogoetak, eta hori. Eta beti atea zabalik bentsat trukaketarako eta... Entzuten ari denak ere, adi entzuten ari baldin bada, edo gerora berrentzunaldi bat eman nahi baldin badio, kontatzen ari zaigun honi ere, joango da behintzat alako testu inguru kultural, politiko eta behintzat lanaren inguruko hausnarketa batzuk badituela. Lehenik, zentsuraren inguruan hitz egin duzu, gu atzo aritu ginen goiuri emakumezko gorputz biluzien inguruan sare sozial, teknologia, plataforma batzuk egiten duten zentsura horren inguruan, eta baina uste dute, ifen kasuan emakumez, gizonezko biluzien lanek jaso zutela zentsura hori, ezta? Nolako izan zen pasarte hori? Horretik, ez da hastapen batean hori behar personal bat izan zen, baitu ninduten afezidaten nire biko urtekidea, eta 32 urte nituen, bero-beroan, eta azkenan behar hori asetzeko hasi nintzen margolan horiek egiten, beraz oso personalki, hastapen batean, eta gero gogoeta sakonduz, eta hortan da, nik uste artea interesgarria ere bai, laguntzen duelako horretan, hori nintzen, emakumen objektutasuna, emakumea kroketa batzu saltzeko beti bilusik ondoan dago, dozen autobus paradatan ikusten aldugu bat, beraz beti objektu, beti zapaldua, beti nahi dukun guztia, eta gero gizonena, gizona ezin da bilusik erakutsi, beti azkar izan behar du, bainan jantzita ongi, eta bazen beraz alde batetik hori pixat apurtzeko, eta gizonak biluziak izaiteko eskubidea dugu ere bai, objektu bilakatu gabe aukeran eta berdin emakumeentzako ere bai. Eta gero bazen horren erakagarritasuna ere bai aldarrikatzeko. Beraz, hortan plazera ere, beraz, emazte gizontzaleentzako eta gizontzaleentzako ere bai, publikoki desio hori, hori zen
helburua ez, horretik nahiko erotikoak izaten dira, eta formato aski handian, kasik neurri errealean badira, beraz, eta 22 egin dituen ere, seria hortan, beraz, noski, kultur leku bat bazen, diatetxe bat bazen demora berean, egu berri tokatu zizaidan hilabete gisa erakusketa montatzeko, beraz, hastapenean asko bezala, ez, hemen ez da sentsurarik, baina behin pausatuta, jende pixat batzuk esatu, eta erantziaten estrenaldi gauean, bihara monen kendu bagozu hori, ez da, eramangarria izanen, eta hola, beraz, erritaratu behar izan dituen nera harrek. Eta, Kendu zenituen, baino Picassoren esaldi bat jarri zenuen. bai, lehenik proposatu nuen, hola balin bada, eman dezagun, udazkena zen, oraindik baziren hor platanoen ostoak lurrean, horren zen, ez da matxondoaren ostoa izanen, baina horako zerbait eman ginezake, denen gainean, horako eskotx batekin, ekintzak politiko bat eta artistiko bat izango zen, baina ez, hori ezin zela, eta beraz kendu nuen, eta eman nuen beraz Picassoren esaldi gura, ez dudala bat ere gogoan, baina agunt nire jarrerarekin bat egiten zuena. Esaldia da, euskaraz ez zait hitzateatzen. Bueno, esantazu da honbezela eta itzuliko dugu denon artean. El arte no es casto, si se vuelve casto, entonces ya no es arte. Wow, ez da hitzarrez. Kasto hitza ez zaitateatzen. Zirikatzen? Ez da otzana, ez da artea ez da otzana, ez da ez kasto berez beste goza bada, kastoa, garbia. Bueno, Euskaraz eman nuen, ja, hemen interneten nik erdera zarkitu dut. Eta zuk nola jarreko zenuen, bai, alako zerbait, Ez dakit, kastorena balin bada zirikatzea. Bai, zikiratzea. Bai, Elu jarrek dio kastoa edo garbia. Baina ez dakit, akaso lapordin izango da bestelako hitzik horretarako. Ez dakit. Bueno, edo zinkasuan ulertu dugu ideia, bai. Eta gero aukerarik izan zionen lan horiek nun baita erakusteko? Bai, gero nire egira ekarri nituen, eta gero hori da, nire lehen bigarren seria zen, beraz, astapenak, eta olako, ez duzu ematen ahal, olako leku dotore eta ahondietan, beraz genetan nola izaten da, olako diatetxe, kultura diatetxeak, eta olako erungu tikitan. Eta hori da, hor gertatzen dena, da beraz, Tolosak beraz deitu nahu eganez Aramburu Jauregia librezera, postulatu nuelako iaz, eta beraz igutegi hartua zen, eta hor ustailan abisatu ninduten, libratu zenikoa, nahi baduzu, eta bai ez segidan, eta batik aukera pare gabea zen. Iaz igorri nien prosamenan, hortazo hartu nintzen, astapenan beraz seriaka, hori nahi nuen ostion, seriaka aurkezten banituen, aldiolo seria bat. Hor, ama bi urte pasa dira, bada ere nire lanarekiko lako ikuspegi orokor bat, ikusten da pixataria ere zein den, ez da ikusten zatika eta bata bestetik salto egin hankarik ez bururik gabe. Beraz, perspektiba hori bailatuta, atzera begira hori egiteko aukera ona atxematen nuen, eta hori da beraz ematen didaten aukera hor adarlutuak horrekin. Ze ona. Ikusten ari gara ifen kamisetan, azken mugako kamiseta bat, eta aulki erraldoi ura, egitasmoaren ikurri izan zena. Ez dakit, batzutan horrelako lanak egiteko espazio ere falta motatzen duzu, lehen esan duzu txipi batean, lanek ere tamaina horren proportziokoa edo behar dutela, eta batzutan tamainak bakarrik sortzen du artea, ez aulki ura bazen, tamainan bakarrik ikur bat edo zerbait, ez? Ez dakit hori falta motatzen duzu, horrelako lanak egiteko espazioa aukera. Bai, horretik aukera hon bat izan dut kanbuko Salvador kolegioarekin, eta beraz kolegioan utzi ninduten, nik sentitzen nuen bezala nire ekarpena egiteko eskolako proiektu pedagogikoarekin lotuta, beraz nolabait berriz batzen dena defendatzen ditudan balorekin, anistasuna, bestekiko respetua eta bar, eta beraz lehen proposamena egin zidaterarik, bertan topatu ginen, eta ikusi nituen pareta suri pila, eta garen, bueno, hau dena apaitzen aldugu, eta beraz utzi ninduten, eta beraz sarrerarekin hasi ginen, hor patioko anfiteatroa handia eta beraz hori jartzeko lekuak eta beraz margotu ditut, eta dimentsio aski handiko horra da, eta hon egiten duela, hori da dimentsioak ditzu kokatzen zitik izaren,
Hola, naturaren antzinean ez, menditu ontorantza oderarik, eta dena urrun eta zer naiz ni hemen. Nik maite dut sentsazio hori ere artearekin, obrekin sentitzea, eta arte margolanak ere handiakora bitxi gustatu izan zaita. Beno, ostiralean, etzi, izango da, esan da bezala, Tolosako Aranburu Jauregiko erakusketa gune horretan, IFE Matxikoteren azken lan hori, adar lotuak erakusketa hori, era berean urte askotako lanak ere erakusten dituen erakusketa izango da, uste dut aztertu ditugula, hainbat gai lan horren inguruan, baina ezagit entzuleari eta bisita hori egiteko hortxe dudan dabilen horri, azken zerbait kontatzeko moduan ote garen, edo beste zerbait esan nahi ote zenioken? Ez dakit. Akaso dena esan da dago, eta gainera dena esan beharrik ere ez dago, ikusi ere egin behar da, eta erakusketaren esperientzia bizi eta jakinez, norberari ze sortzen dion, baina... Hori da, gero hori bada nik uste azalpen asko eman ditugu, eta bisat jaranik gako batzu badira ulertzeko, zer gadiera zina izan dudan. Gero hori ulertzeko bidea antolatu dudala justuki modu horretan, nahasi gabe, beraz, garaiak eta beraz garaiaz garai goaz aintzina, eta goaz gainera gelak gerota handiagotara eta anistasunetara ere bai, beraz, ez dakit, nahi duenak benetan animatzea. Buelta, Tolosa herri ederra data eta IFEk erakusketa horretan duen lana ere ikusi dugun gutxia edo antzeman dugun gutxiak ere itxura ederra du beraz. Gu behintzat buelta egingo dugu eta zuek nahi baduzu ere bai, eta gurekin etorren nahi baduzue idatzi bigarren kafera, oso jende soziala gara. Oso jatorra gara. Errexen gainatuko gaituzue edozin planetarako. IF Matxikote, mila esker, gaur gure horbiltzegatik uste dute oraindik Aranburu Jauregian instalakuntza eta montaketa lanetan baduzela lan pixkat egiteko. Beraz, joan dadila ondo lan hori eta ostialean inaugurazio horretan ere izan dadila nahikoa jende, nahikoa osnarketa, nahikoa pentsatzeko eta batez ere arte hortaz gozatzeko aukera. Izan ondo, jo. Zenbatzen ditut zebra bide gainean euriak umeldutako espaloien artean islatzen dute nire itzalak dantzan barneko zamabaretuko duen errezetaren bila izpi urdinak radioaktiboak gau kimikoak mamuak agertu dira Arratsaldeko bostak laurden gutxi jotzeko ditugu, ari gara entzuten atzo ere aurreratu genizuen eta naiz irratiak estrenatutako ahaztu dena 6 urteren kantu berria, badatoz 6 urtetarrak eta, jakin ere badakigu edo aipatu ere aipadezakegu, gurean izango direla, ez horrela berehala, oraindik ere badutelako, hainbat lan egiteko zuzeneko hiek prestatzeko, baina abendura bidean, abendu urtarrilera bidean, zuzenekoak hasten direnerako gaur Jokin Elortzak ziurtatu digu, hemen izango dela gitarrarekin eta aurkeztuko digula lan berria, oraingoz hauxe entzuteko daukaguna eta gozatzen ari garena ahaztu dutena.
Eta dagoeneko gure gaurko urrengo gonbidatua, ez? Urrengoa Mikel E. Moreno estudioan da, eta noski soinu proba lanetan hasi barra daukagu, baina tarte horretan Iñaki Lasaeturak, azken egunetan Beñat Sarasola idazlearekin izandako solasaldian, solasaldiaren emaitza edo, doinoetatik haratago podcastean entzungo dugu Iñaki, ez dakit zertzela daren bat eman otezak egun Beñat Sarasola entzun aurretik. Anistasuna entzungo dugula. Musika, lau abesti, eta lau estilo era bat ezberdin. Ze ondo, Ifek esan du bere maite dut anistasuna zala. Bai? Begira. Bai, eta Iñakik esan du isiltasuna entzute gustatzen zaiola, leno, eta uste dut isiltasuna entzute ere badela Ifen lan horren, ez da egite ezaugarriola metafisiko xamar horietako bat, ez, badago hortik. Entzungo dugu, Beñat Sarasolarekin, Iñaki Lasaeturak izandako solasaldiaren emaitza hori, eta horren bueltan gurekin izango dugu Mikel Moreno, dagoeneko hementxe pres, gitarra ekarri du eta dida presatuko dugu guztia. Segi gurekin hemen, bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaurko doinoetatik haratago saioa, Beñat Sarasolarekin egingo dugu. Donostiarra bera, Gros auzokoa dela esan dugu, eta Gros auzoan bertan elkartu gara. Kafetegi batean gaude bigarren kafe bat hartzen. Baina kafeaz ez musika zitzen dugu orain, ongitorri Beñat. Eskerrik asko, Iñaki. Bueno, jende asko ezagutuko zaitu, baina ez dugu sarreratxo honetan esan, idazlea zarela, irakasle ere ibiltzen zara unibertsitatean, poesia, novela bat ere dauzu, kultur eragile ere bazara. Hau dena idatzi ez da musika, baina musikazalea ere bazara. Bai, oso esango nuke. Hor topiko bat, idazle askori entzun izan diot, uste Arkaizkan hori entzun niola behin esaten zuena bera idazlea zela musikari frustratua zelako, hau da ez dakilako instrumentori jotzen, eta orduan idazten gutxi gorara denok dakigunez, hortik jo zuela, Eta nik ere antzera esango nuke. Txikitan saiatu izan nintzen, pianoa jotzen zen, familiatik datorren tradizioa da piano joorena, baina nire kasuan ez zuen funtzionatu, nahiko azkar utzi nuen, gero saiakera bat egin nuen gitarrarekin ere baita ere utzi nuen, eta amor eman eta orain ja musika zale. Agian orain ulertzen dut zergatik naizen nik kazetaria. Musikaritik pasa idazlera eta idazletik kazetariera. Agian orain urrengo baten galtzen baiate zergatik aukeratu nuen kazetaritza, badaukat zer esan. Eta esan duzu hori dela topiko bat edo, orduan galdera topiko bat egiteko aukera eman didazu. Idazteko musikarekin edo musika gabe? Normalean musikarekin idazten dut, hau da, sormenezko zerbait denean musikarekin idazten dut, normalean, bai. Nahiko musika lasaia erabiltzen den normalean, eta begira, azkeneko novela idatzi nuenean gogoratzen du desente ibilitzen dintzela, buelta desente manten dizkiola Marco Zeleak eta Red House Paintersen diskoei. Buelta eman esan dut, baina benetan Spotify-tik entzuten ditut. Bai, musika normalean bati heltzen diot eta ez diot erreparatzen, azkenean zentratzen zen hainbeste ez diozu erreparatzen musikari, baina egia beste mota lan batzuk egiten dituenan, beste mota bateko lanak egiten dituenan, egitatzen dudanean, munduko poesia kailerak bilduko editoria ere banaiz, eta hor musikari gabe egiten dut, ze poesia da, eskatzen dit konzentrazio maila oso zehatza, eta hor musika lasaiena ekin ere ezin dut. Nolabait badu bere musika eta poema bakoitzak du bere musika, beste zerbait sartzeko agian. Bai, horregatik ere izan daiteke, bai, hortan ez duen pentsatu, baina batzutan saiatu izan nahi, baina azkenan kendu egiten dut beti. Eskatzen dit beste konzentrazio maila bat edo beste atentzio maila bat. Gaur ez daizu ez idaztea ez poesia itatzea tokatzen, baina musikaz bai jardungo gara. Eta nahi badezu lehenengo abestiarekin sartuko gara, aukera emango dizut. Nahi duzu aurkeztu
abestia, edo entzun egingo dugu, eta jarraian hasiko gara hitz egiten abestiari buruz. Ba, entzun dezagun lehenengo igual. Oso ondo. Bainat, Charlie Parker aukeratu duzu, eta zehazki Bloom Dido abestia. Zergatik? Bai, abestia, gogatzen du, lehenbiziko zentzunean izan zen, etxean aitak zuen kaset batean. Baita ere oso musikazalea zen, pianoa jotzen zuen baita ere, eta jazz zalea ere bai. Eta orduan gai batea, oso nahiko gaztean nintzen, 15 urterekin edo lako zerbait. Kaset batean entzun nuen Bloom Dido kantu hau, Charlie Parkerena, eta berehala gustatu zitzaidan, berehala sartu zitzaidan, eta hortik aurrera hasi nintzen ja, pixkat jazzaren inguruan pixka gehiago entzuten, gehiago ikertzen. Kantu hau gainera da Charlie Parker eta Dizzy Gillespie batera, bi erraldoi ez, esan dezagun batera. Kantua motza da, baina esango nuke da beboparen muine edo oso ondo adierazten duela, da frenetikoa, bizi-bizia da, eta ezakik gai horretako jam sesionak edo gogora kartzen dizkit kantu horrek. Bai, zartzuk esan duzu nola biak diren, eta gainera hau ateratzutenean albumaren izanare Bird and This zen biak. Hori da. Baina biak dira protagonista, jo, atzian daukaten horiek ere indarratzen duten abesti honetan bertan. Bateria horrek dakene ritmoa, pianoa noa zertzen den erdialdera ere, abestia bizkarrezurra horrek ere hartzen du. Oie gabe abestia era desberdina izango litzateke. Bai, gabe, hor kompositorea Charlie Parker da, gero daude zuk esan zuen bezala, Charlie Parker eta Dizzy Gillespie, baina gero, eske jazzean gertatzen dena, ez? Hor bai kontrabajista eta bai bateria eta sekulako, baina sekulako musikariak ziren denei, ez? Oaintzen gogatzen disko horretan zintzun diren, baina sekulako musikaria dira eta kantua laburra da, baina bere laburtasun horretan daukan indarra alde guztietatik garatzen da eta musikari guztietatik ateratzen da, ez? Eta orduan, kantu honekin, pixkat, hori izan zen abia puntua edo gero ni, jazz gehiago entzuteko eta jazzean murgiltzeko izan zen. Zabalo horri, beti itzultzen da bat abesti horietara. Bai, eta gainera kasu honetan ez da Charlie Parkeren kantu ezagunetako bat, edo ez dakit ez da Night in Tunisia bat, edo horrelako kantu bat. Ez da, bereziki ezaguna kantu, baina bai, nire kasu honetan niretzat horrela bihurtu da, ez? Segurazki igual jazz aditu batentzat, beste kantu batzuk dira emblematikoagoak, edo ikuspuntu ja analitiko batetik, baina nire kasuan hau izan zen motor hori, ez? Eta horregatik kariño berezia diot, eta gogoratzen du baita pasaizu ridikuluren bat ere bai, hori, 15 urten inozentzia edo incluso toke antisozial batean gogoratzen dut joan ginela kuadrillan Leitzako festetara guztuan, eta han geundela gure kanpinean, futbol zelaian kanpinean jarrita, musika jartzen genuen, ez? Orduan, gure garai horretan, guk lagunen artean entzuten zena zen, nik zerraki, Zutagar, Neugorriak, Leiotikan, ez dakiz, eta batzen egin nik kantu hau jarri nuela behi, eta logikoa den bezala, begiratu ziaten, aurpegi benetan arraro ze tipo hau, zei da musika hau jartzen egoera honetan, ez? Ze pasa zaio tipo honi? Ze pasa zaio tipo honi,
Baina raroa zela, baina oraindik are raroa dela Bai. ikusi dugu, ez? Baina bai, goratzen dut kantu honekin ari. Eta ni flipatuan egola kantu horrekin, Bai. baina jarri nuenean, eta beste inolako eraginik ez ziotenan egin, esan nuela, ostras, ze gauza raroa. Baina, karo, hori du musikak ere, bai, ez? Bai. Denarako batik, zerbaitetatik kantu batek jotze dizu, eta beste batek, halako batean ez. Bai. Nik begirada eta aurpegiak ezagutzen ditut, behin Bon Iver jarri nulako gaztetxe baten, eta bai, kontzertu batzuen ostean, eta jarri izaten den aurpegia ere imaginatzen dut, nahiko antzekoa izan zela. Bai, nik olako pasaizu bat baino gehiago dut. Beste bago garatzen duena, urte batzuk eman nituen Txantxakun irrati librean hemen egian, musika saio bat eramaten nuen, eta gai horretan porrontxotan ere, txorna eramaten genuen Txantxakunen, eta musika jarri nuen txorna, eta guatzen ez behin, tokatzen ez negoatzen ze kantu zen, baina tokatzen ez zen kantu horietako bat jarri eta jendeak ejatzen hasi zela. Bai. Bueno, hori tokatzen ez diren abestirekin historia luzeak atera daitezke, baina nik uste dut bigarren abestira jauzi egin dezakegula. Ze hau nik uste dut beti, behintzat hitz egiten ari garen testuingurutan, beti tokatzen da. Aipatu duzu Charlie Parkeren abestia frenetikoa zela, eta uste dut ekaitz batean sartuko gara edo katarsi batean. Entzun dezagun. Katarsia ez dakide, baina Lisaboren hemen naiz ez gelditzeko baina aukeratu duzu. Bai, ez dakit, niretzat Lisaboren lehenengo diskoa ezarian izan zen, guretzat revelazio moduko bat, ez? Sensazioa lehen esan dut, ez? Gai horretan, gure inguruan asko entzuten ziren, basuta bat, negu gorriak eta bat. Baina Lisaborekin nik bintzat izan nuen sensazioa izan zen, talde batekin momentuan bizitzen ari zerela benetan importante izaten ari den disko bat, edo musika, edo bere garaian negu gorriak izan zena, edo lehenago kortatu izan zena, edo ertzainak, eta hori guzti hau jaso genuena aurrekoetatik, nolabait aurreko urteetatik, hori beraren antzeko zerbait gertatzen ari zela Lisaborekin, ez? Ez zen Lisago bakar, dut ere bai hor zegoen, baina Karo, ezarien ateratzen da 2000 urtean, nik 16-17 urte ditut. Claro. Eta dutek ordurako jateak disko batzuk, pare bat disko gutxien ez ateratak zituen. Eta orduan ni ez nintzen iritsi nolabait hasieratik hori entzutera, ez? Eta nik uste alde horretatik Lisaboren kasuan, nire kasuan izan zela hori. Lehenengo momentutik, lehenengo diskotik, sentitzea hori, ez? Talde hau, talde honek zerbait berezia du, eta gainera hasieratik nago, ez? Nolabait kontemporaneo sensazio hori, ez? Eta disko horretatik, zein abestia aukeratu nezakeen, baina honek badu baita ere, zerbait berezia, letra aldetik,
Klasikoa, bueno, azken urteetan gehiago beti entzun izan den, nola, inguruan izan dut, etxetik jaso izan dut, eta horrela. Baina azken urteetan ja, bueno, esfortzu berezia egiten ari nahi, pixkat hortan arakatzeko, ez? Geroztan guzta handiago zentzuten ditu gauzak irakurtzen ari nahi horren inguruan ere, bai, hortan berezik interesatua nago, ez? Badago puntu bat, zergatik, iruditzen zerarako baita ere, batzutan rock eta pop estiloan, edo herri musikan eta badagoela horako mespretxu moduko musika klasikoarekiko. Zalantza, eta musika klasikoa jotzen duten musikariekiko, ez? Hau da, entzulekiko ere. Entzulekiko nola ez? Beti dagoelako kontu klasista hori, neurri batean musika klasikoak baduena, dudarik gabe. Baina baita musikariekiko ere, bai, ez? Halako, konservatorioko musikaria baldin batzera, ematen du etzera da gai zure partituratik ateratzeko, eta hori errexi izango balitz bezala. Eta hori uste dut oso injustua dela, eta askotan kontrakoa ere gertatzen dela, espontanetasunaren eta rockaren izenean eta segulako, azkar esateko, zaborra tragatu behar izaten dugula, ez? Horren alde batetik badago hori, eta gero, uste mediatikoki ere bai, pop musikak eta duen lekua, gauza txikiena eginda ere eduki dezakeen lekua izugarria dela, eta ordea, sekulako musikariak diren, musika klasikoko musikariak inork ez dituela ezagutzen. Orduan duela gutxi kontzertu baten egon nintzen Johannes Brasen kantuak, sinfonia eta kontzertua, pianorako kontzertu bat entzuten, usteek orkestrak egina, eta han bat zegoen piano jolea Tom Borrow izeneko ingeles bat, uste ingelesa dela, oso gaztea, ez dakit, 20 urte gutxiko tipo bat izango da, eta aluzinatioa balitu nintzen, berak nola jotzen zuen, ez pianoa, partitura gabe, oda buruz ikasten, eta oso gauza komplikatua da jo zuena, eta manabila bat izan zen. Eta propina moduan, intermezzo hau jo zuen, ez? Entzun dugun intermezzo hau oso, Brahmsen pieza labur ezen haunetako badela, dena, eta nik aspalditik entzuna nuen, eta ezaguna noski, eta askotan etxean eta jarri izan dut. Baina zuzenean ikusi nuenean tipo honekin jotzen, baita ere zera berezi bat, jaso izan duen. Egia da pieza hauek zuzenean entzuteko zailago izaten dela, ez? Eta azkenean goi mailako musikari batek jotzen duenean, zuzenean, benetan esperientzia berezia izan zen. Eta, iruditzen zait dela pieza zoragarri bat, berez, ez? Eta orduan, pixkat horregatik hautatu dut. Gero pieza honekin gertatzen zaidana baita ere da, lehen jazz aipatu den, jazzeko musikari kutxunetako bat da Keith Jarrett, piano jolea. Keith Jarretten kontzertu asko ikusi ditut, baina beti hirukotean. Eta asko gustatzen zaizkit bere bakarkako diskoak. Ez dut inoiz ikusi beraz bakarrek, baina bakarkako diskoak asko gustatu zaizkit beti. Eta bere bakarkako disko askotan egiten duena improvisazio segida bat. Eta joaten da melodia batetik bestera improvisatzen, eta sartzen ditu melodia ezagunak, beste batzuk momentuan asmatzen dituenak, eta bat. Eta badago kontzertu bat horrelako improvisazio batena, pieza honen zati bat sartzen duena, Brahmsen pieza honen zati bat sartzen duena. Eta hortik ere oihartzunak iritsi zaizkit. Orduan, pixkat horregatik ere kantu honek, alde ezberdinatitik izten zaizkit oihartzunak. Baina, heldu diogu jazz musikari, Charlie Parkerrekin, post-hardcorean ere murbildu gara, post-hardcore etiketa asko esan daitezke Lizabo aipatzeko. Segitu dugu piano doinuekin musika klasikoa entzuten, eta denbora aurrera doa, eta indie folk doinuetan sartuko gara orain. Lau abesti aukeratu dituzu, lau abesti desberdin eta anitzak. Zer entzungo dugu bukaran? Bukatzeko ekarri duna izan da, pieza kantu berriena. Adrian Lekerren kantua da. Ez da, ezaguna da, Big Thief taldeko kantantea delako, baina baditu disko batzuk bakarka ateratak, azkenekoa iazko uste dela. Hau, uste 2014ko disko bat dela, eta Buk Mikekin atera zuen, Big Thiefeko beste musikari batekin, bere gaian bikoteak zirenak, orain ez dira, baina diskoak atera dituzte elkarrekin.
Eta bertako kantu bat, oso kantu simplea da, Indiana izena du. Oso kantu simplea, kontatzen du nolabait bera indianakoa da, Adrian Lecker. Eta, bueno, haurtzarako kantu bat, haurtzaren buruzko kantu bat neurri batean, kontatzen du bera itarekin, nola zegoenan, eta bango bizipenak, eta kontatzen ditu. Oso kantu simplea, baina ni, Big Thiefen kantuak eta Adrian Leckerren kantu asko ez ezkit borobilak, bere simpletasunean, eta, bueno, azken urteetan gehien entzuten dudan taldetakoa da, eta horregatik ekarri da. Baina oso kantu simplea, baina zuk ere erizun hitz hori jarripena da, borobila da, ze niri eman diten irudipena da, ez neukan entzun da abesti hau, eta atzo entzun nunean lehenengo aldiz, ostras, abesti hau horrela, primeran dago. Sotiltasun honetan primeran dago, baina abesti zuzenean etor daiteke Sufjan Stevensen estiloan sartuta haizea, eta abesti hau jarraituko luke izaten oso ona, zantzan, funtzionatu ezake hainbat eratara oso ondo. Bai, disko horretako kantu guztiak estilo honetan daude grabatuak. As-Sides izena du diskoak, eta dira biak bakarrik, Big Thiefeko bi musikari bakarrik, eta oso modu akustikoan daude kantu guztiak, eta zuk esatzen zuen bezala hori bihurtu daiteke beste kantu bat. Nik ez zuzenean inoiz ikusi, baina bai bideoak eta kantua zuzenean jo izan du akustikoan, eta da kantu bat funtzionatzen duela, bakarrakari, baina kantu guztiak bezala, zoraki bestelako bertsioak egin daitezke baita ere. Peñat, abesti honek bakarrikan primeran funtzionatzen duenez, agur esango dizut, plazer handi bat izan da zurekin solastea eta bigarren kafea hartzea. Eta horixe, Indiana antzengo dugu, bakarri funtzionatzen duen abestia. Eskerik asko zuei, Iñaki, eta plazer bat izan da niretzat, baita ere musikaz hitz egitea, eta nire zuen arte. Daddy wanted me to leave it, Indiana in the cold. Said, you know you really don't need it, leave the fame for the road. I remember when I was leaving, I was only 6 years old. Oh, how my heart was beating, about ready to explode. One shot honey collected all the dust inside the rusted souls. You should get it right, 'cause you can't control the heart that beats into the bone. Come on, my comeback chameleon, give it up, you've got your life to attend to. Buttercup, you're entertaining the talk that is told through the teeth of the mouths of the millions dying to meet you. Little do they know. Mississippi River won't kill you unless you stand too close, my dear. Take you to Louisiana, a long, long way from here. And the war's been a long time coming, yes, a long, long war's gonna come. We're standing at the end of a story, at the foot of a palindrome. One shot honey collected all the dust inside the rusted souls. You should get it right, 'cause you can't control the heart that beats under the bone. Come on, my comeback chameleon. Barratxaldeko 5:13 minutu dira, bigarren kafean hementxe jarraitzen dugu, zuzenean noski, eta Mikel Morenoren soinu probak amaituta segituan izango dugu gurean. Dying to meet you, little do they know. Emaiozu bigarren aukera bat egunari.
Naiz irratian, bigarren kafea. an ezagutu genuen Mikel Moreno. Kauta gaztearen maketa lehiaketako zaleen onespena jaso zuenean. Garaian bolo-bolo zegoen rock gogorra jorratzen zuten aindoindarrek, baina gitarren artean nabarmentzen zen jada Morenoren ahotsa. Hain zuzen ere, ahots melodiko hori zen Kautaren bereizgarri nagusietako bat. Apurka, diskoak argitaratu ala, pop rock doinuetarako bilakaera izan zuen taldeak, melodi gero eta protagonismo handiago emanez. 2014an ibilbidea eten zuten arte. Norbera agertzeko Zazpi urte igaro dira ordutik, eta Mikel Morenok bakarkako lehen disko argitaratu berri du hilabete honetan bertan. Esnatu baino lehen. 8 abesti, ordu erdi luze, pop rock alai eta dantzagarria. Bakarkako lana, pertsonala, baina lagun eta konplize zinguratua. Horregatik, gaur gurekin, bigarren kafean, Mikel Moreno esnatu baino lehen. Zure kontzientzia beste inor dela, gatibatuko dut amnesia. Ongi etorri, Mikel. Kaixo, eskerrik asko. 2014an amaitu zen Kautaren ibilbidea, 7 urte igaro dira, baina musika sortzearen arra ez da inoiz eteten, ez? Beti dago hor. Ez da eteten, sorkuntza bai, edo espresibidadea musikan helarazi dezakezu, edo bestela marrazketan, edo mila historietan, eta nire kasuan batean eta bestean ibili naiz oso gustora. Orduan, ez da beti kaster egiten duten galdera hori da, ez? 7 urte hauetan zer egon da, hori sortzen eta gozatzen ez. Batetik ere esperientziak bizitzen ez, gero zerbait kontatzeko edukiak izateko ez, eta bestetik, holtzatik kanpo bai, baina, gitarra asko jodet, eta bai oso gustora gaina. Eta kasunetan, esnatu baino lehen, zer da, 7 urte hauetan sortzen edo ontzen joan zeren doinuen bilduma bat, edo da gehiago azken hilabetetan hartu zenula erabaki bat, eta horren isla. Bai, azken hilabetetako lana da, azkenean badira hor kantu batzuk dagoeneko baztu egin zirenak, eta bai, pandemia hasi zanen, momentu horretan hasi nintzen, gogoan aukan, eta gogoa baino beharra ere ez, askotan barnean daukagun hori konpartitu nahi dugu, eta edo behar hori sentitzen dugu, eta niri hori pasazitzaidan. Ez nuen uste, egia esan, beste diskorik aterako nuenik, baina nala izan da, eta hemen txenago zuekin, así que... Gurekin primera, beti. Esnatu baino lehen, ametxetan egoten gara normalean, edo akaso ez dugu esnatu nahi, ez dugulako errealitate horri aurre egin nahi. Zergatik handa zure kasuan esnatu baino lehen izenburua? Esnatu baino lehen. Esnatu baino lehen, esan dezun moduan, hori lo dago persona. Eta kantu honetan, diska honetan 8 kantu daude, eta kantu bakoitza persona bati eskainita dago. Orduan, esnatu baino lehen, berez senide bati gaur egun ez dagoen senide bati eskainita dago, eta beti kantuetan nik eukitzen dut elkarrizketa bat personaiarekin edo beste batzutan izkutuan nago, eta kasu honetan esnatu baino lehen daukat senide horrekin hori, esan dezagun truko edo joko moduko bat egin nuela, berarekin elkartzeko leku bat topatu nahi nuen, eta nola ez, ametxetan izan behar zuen, eta horrela egiten dut. Tarteka berarekin geratzen naiz, esnatu baino lehen. Eta, Mikel, asko aldatzen da diskoari aurre egiteko modua lehen Kauta bezala talde zinaten, Hiruko bezala, edo orain Mikel Moreno bezala, abesti aurre egiterakoan, sorkuntza, horratzen dagoen lan guztia, asko aldatzen da edo nahiko berdina da?
Bueno, egia da, bakarrik zaudenean, erabakiak hartu behar dituzu, eta hori, askotan aldapagoran jartzen da, eta ikasi behar da baita ere batzutan, aukerreko bidetik jungo za, edo ez dezu asmatuko, baina nire kasuan, egia da, kautan, sorkuntzan ere asko ibiltzen nintzala, zan zerbait asko edo kantuen sorkuntzan, gehien ibiltzen nintzana zen, baina gero gauza asko partekatze genitun, eta denen iritziak, entzun behar ziren, eta gaina oso gustora, eta orduan lokalean bagenuen hor, famili hori, eta sorkuntza edo kantuak ere ikitzen genituen erean. Kasu honetan, faltan botatzen da hori, eta egia da, gaur egun, ordenagailu bidez, ni lan asko egin dut disko hau, pandemian sortu nuen programa batekin, eta bateriak, bajuak, eta gero ondoren, taldea osatu nuen, baina konposatzeko modua oso ezberdina izan da, eta batzutan bertigoa ere izan dut bai. Hori galetu behar nizun, ez? Desberdina da, zu daukazu ardura, baina ardura ona da, baina ardurak ere bertigoa eman dezake une batzuetan. Bai, batzutan bai, eta gero ere, esan edet, taldekideak ere mantentzen dut harremana, eta galdetu diet, eta esan edet diskoa atera aurretik ere, haizu entzun hau, eta beste hau, baina ezberdina da. Ez dituzu ensaio horiek, eta ezberdin bizitzen dute beraiek ere, ez? Oso ilusionatuta daude, atera berri deten diskoarekin, baina beste posizio baten daude. Eta hori nabaritzen da bai. Aipatu dugu 8 abesti ditula lan honek, baina dena den doinuetan nahiko anitza da, ez? Ez da 8 abesti dira, osotasun bat dauka diskoak, baina badaude dantzagarriak edo singlegarriagoak diren abesti batzuk. Bai. Badago hor pop, sinfonikoa ez esan, ez dakit den, baina pop lasaiago batzuk. Badago abestiren batera gitarra pisutsugoak, hor eman diozu aniztasun bat diskoni. Saiatu naiz. Kautarekin ere hori zen asmoa. Azkenean, diskoa konposatzeko unean, ni ere entzule bezala jartzen naiz, eta hori da nire asmoa. Ez dut oso gustoko estilo batean mantentzea, ez? Kantu lasaiak, denak lasaiak. Agian, entzuten dutenek esango dute, dena berdina da. Ni behintzat saiatu naiz aniztasun horretan, ez? Mugitzen, eta esango nuke, diskoko 8 kantuetatik lehenengo lauak, adibidez saiatu nintzen, pixka bat animotxoagoak izaten, freskotasun puntu batekin, edo eta gero 4etik aurrera, 5. 6. agian hausnartzera, edo pixka bat introspektiboagoak dira, edo sentimenduetan gehiago barneratzen da, gehiago sartzen da, eta hori zen pixka bat, nahi nuena. Egia da, hor, ia ez da konturatzen gehiegi, ez dalako horrako jauzi zabal handi bat, 3. 4. dagoena, baina egia oso antzuten dezunen, hau oso animatu edo hasi da, eta junda geisten pixka bat, edo bintzat indar horretan, intentsitate horretan. Matiz batzuk, edo pixka bat, ez dakit nola esan, baina egia da, kantu bat sortzen detenean, bai izan daiteke, igual pixka bat, esan dezagun, pegadizoagoa, edo segituen urrengo kantua saiatzen naiz formula berdina ez erabiltzen, bestela aspertu egiten naiz, eta saiatzen naiz, hori, eta gero ere konposatzeko momentuan ere, ez dut pentsatzen ere, orain egingo dut, kantu, ez dakit, horrelako kantu bat, edo bestelako kantu bat. Diskoa konposatzen juna izenean, emozionalki nola nengoen, ez? Horrek asko egiten du, eta gero ikusten baldin badet diskoa ere oso lasaia geratzen ari dela, beti saiatzen ez buelta bat ematen, eta esaten ostras, hor buruari bueltak ematen dizkiot, bai. Gaina kuriosoa, aipatu eta badaudela para eta besti edo gitarra pisutsugoa daukatena, eta hori bukaera lan daude, ez daude zehazkia, hasieran orduan bai da lasaiagoa, baina intentsitate hori mantentzen jarraitzen du da. Bai, arrotzagoak batzuk, bukaerak, eta hor jarri dugun itxaslami adibidez, erlazio toksiko eta hitz egiten du, eta hor historio bat badago, itxaslami dena, eta azkenean da, erlazio horretan, askotan, persona hori izan daiteke zerua edo infernua,
pentsa dezakezu, ba igual ez dator, ez da egokiena, ez? Horretan jarraitzea, baina badago zeo zerk, ez? Ba, eusten zaituena eta bueno, maindire bat jartzen dezula eta bere ganazoaz, ez? Edo zeo zerk eusten zaituena. Bai, gero entzuleak hartuko diskoa esango du. Aiba, Mikel Morenok diskoa eta atera du. Kautako abesla, ezinbestean, aipatzen da guk ere ekarrizetan zehar aipatu dugu kauta, baina dena den, nolabait aldendu baino desberdinagoa da, ez? Ez daka jarraipen argi bat, azkenen zuzera kantatzen, zuzera bestiak sortzen, orduan, kautaren puntu bat badago, Mikel Moreno zegoelako kautaren barruan, baina nolabaiteko aldaketa edo evoluzio bat edo egin dezu, ez? Igual ere da, 7 urte pasadirako abestiatzutatik beste abestietara. Bai, eta ni ez nuke esango estilo aldetik, bai dagoela estilo aldaketa agian, baina orain dela 7-8 urte ez nintzen ere pertsona berdina, ez? Claro. Eta horrek asko egiten du. Heldulekua ez da, esan dezagune, estiloetan ez naiz, ez dut erabili estiloa helduleku bezala baizik eta nire izaera, nire espresibidadea hori da. Azkenen ardatza, ez? Nik kantu hauek egiteko. Eta gero ere egia da, Gorka, kautarekin ginean Gorka, bateri jole, sekulako bateri jolea da, eta Adri, adibidez, zuzenekoetan egongo da, baina esan dezagun, bai Adri eta biok, agian autodidaktagoak izan garela, eta disko honetan, edo hirurok, ginen pixka bat, esan dezagun, mas alokados, eta pixka bat, ez geneukan hainbeste eskola, ez gea, esan dezagun, musikari autodidaktak izan gara, gehien bat, eta orain disko honetan parte hartu duten musikariak, sekulako lujoa izan da, ez? Hauek diskoan izatea, eta batetik Carlos Arantzegi, Imanol Goikoetxea, Antxon, eta Txus Aranburu, eta Adrian, sekulako musikariak dira, eta ikusten da, ez? Diskoan esan edet, hori, beraiek eman dioten okitua, sekulakoa da, bai. Bai, diskoa fisikoa handaukazu, eta diskoa argitalpena fisikoan erosten ditugunok ero, kontrolatu gara, badagoela joera bat, eros eta sinplegoak egitea askotan azalan bai garrantzia ematea, baina gero ireki eta ez dago folletorik, ez daude gauzak, zuk guztiz kontrakoa egin dezu, ez? Egin dezu diseinu bat, landu dezu folleto horretan, daude... Bueno, esango nuke badagoela jendea neuronetan esgintze izan duena liburuzkairik eta interpretazio lanetan. Jendea baja eskatu duna lanean. Baina lanketa bat bintzat badago. Orduak sartzeko horrekin. Bai, azkenean, nik kantu bakoitzean bideratu nahi nuen emozio bat. Eta horretarako, trampa pixka bat egin dut, ze badago jendea, badaude musikariak, adibidez musikarekin eta letrarekin nahikoa dutela, ez? Hori islatzeko edo helarazteko. Eta nire kasuan ikusten nun, oraindikan haratago joan nahi nula, eta nahi nuen pixka bat errestu jendeari zer kontatu nahi nuen. Eta horretarako, diskoan egin detena da, kantu bakoitzari testuinguru bat. Eta orduan testuingurua irakurrita, pixkat egiten zaitu oreka, pixkat kokalekua edo pixkat helduleku bat, esateko, ostras, ontaz doa, ez? Ondoren, kantua entzuten dezu, eta bukatzeko dago ilustrazioa. Eta, diskoa dezutenok, eta ez dezutenok, animatzen zaitu zer, eskuratzeko, eta azkenean, olerkian daude zenbaki batzuk, ez dakit hemendik edo ikusten den edo, baina, begira, da horrelako poster moduko bat, hemen 8 kantuak daude, testuingurua, hemen letrak, eta gero hemen daude zenbakiak. Zenbakiak hauek dira, kantuaren lerro bakoitzean, esaldi esanguratsu bat edo esaldi hori indartu nahi baldin badet edo ikusten baldin badet garrantzitsua zela, zenbaki hori doa ilustrazio batetara. Eta ilustrazio horrek egiten du pixka bat, sakandu horretan edo pixka bat emozionalki, nire dut hori, ez? Eta azkenean, zeneretzako oso garrantzitsua zen, hau kontatzeko unean, abesteko unean, emozioak eukitzea 3 zutabe. Eta dala, beti esan dut, irakurri egin behar da, testuingurua, entzun behar dezu,
eta gero begiratu. Eta orduan ulertuko duzu berez zer esan nahi nuen eta zer sentitzen dudan, ez? Eta sentitzen dudan hori nahi dut partekatu. Eta norberak entzun dezala eta senti dezala, ez? Emozio hori. Hori da honen nahia, ez? Edo pixka bat denok nahi duguna eta bueno, saiatu naiz eta bueno, hortxe doa. Ba, uste dut entzun dugula azalpenetan ondo asko Mikel, baino kantuan ere entzun nahi dugula. Beraz, ondo baderituzun Mikel, itxaslabarrean izango da joko duzun lehena. Bai. Gauzat egingo dugu. Normalean galdetzen diet musikariei. Zerbait esan nahi duzu kantuaren aurretik edo horrelaxe konsumi dezala? Uste dut, testu inguru hori behintzat ema barri guzula, ez, Mikel? Hori pentsatu dut, hori esan behar nuen. Ostra, nahi badezu irakurri. Bai, testu inguru hartuko dugu, gero entzun, eta hortik aurrera ilustrazioetarako disko eskuratu beharko duzu. Venga, ba, guazen. A ber, testu inguruak, zera dio. Udaberri goiza. Hane, logelan dago. Ordu erdi barru geratu da Lukarekin, eta denbora pasan, aspaldian ireki gabeko argazki album bat begiratzen dabil. Ara non, argazki batek eramandu iraganera, aldiune horretara. Ba, hori da testingurua, eta kantua honakoa. Zoaz, Mikel, gure gune akustikora. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan Mikel Moreno dugu, segunduan Mikel, eta segituan izango gara hasteko moduan. Horren bai, zuk nahi duzunean, Mikel. Itxaslaretik itxasora jauzi batez aurrea hartu. Nahi zutenean, Hasi, Mikel, zuk nahi duzunean. Bai, hasiko naiz. Aurrera. Aupa. Itxaslabarretik itxasora jauzi batez aurrea hartu. Neguko gauekon utzenetan artilea soinak lazten du. Deikati dira argazkiak elan, oroimenak giltzatu zaitu. Hitzartu duzu papereko estena, itxaroten zein. Zenkenok eramanko zaituen ara, zaitzara. Laino batean irudikatu duzu nire sudurraren orinak, nahikoa izan duzu behatzaren punta, helarazteko maitasuna. Hone maitea galdu bezote naiz, zure Espainian errepidean. Itxaso zara nire begitara, josegin uben behin. Galdezka ziren egesanien, ez egon zai, ni banoa, pozik noa. Zo gravitatea ekarri nauzu zure mundura. Zo irla sekretua. Galdezka
Zirene jessanien ez egon zai ni banoa bagoaz. Eskerrik asko. Bueno, entzun dugu lehena, badatorre pixkana gurera Mikel Moreno, bere gitarra utzita eta segituan izango dugu berriz ere elkarrizketa gunean. Hemen gure laborategian argiak piztu, itxi ondo kajetin hori, ustela bestadera, hori da, ez? Horen bai. Eta berriz ere Mikel planoan dugula, ekingo diogu elkarrizketan bigarren zatiari. Hortxe gara ba. Sekretu guztiak ez kontatu ere inigo. Bueno, hemen sekretu gutxi gordetzen ditugu. Ez dakite Mikelek dena kontatuko dizkigun, baina... Zer, barkatu? Ez lasai ez. Gure artean ari ginen ate hori itxi eta besteat esan dik. Sekretu guztiak ez dira kontatu behar danik. Bueno, guk dena kontatzen ditugu. Ez dakit Mikelek dena kontatuko dizkigun, baina batzuk behintzate ziurrenik bai. Bueno, diskoaren produkzioa lorroretan sartu behar dugu, ze bada zerbait kredituetara begira ere atentzio ematen duena, eta da produkzioa zerorrek egin duzula. Naiz eta hor, izan dituzun bide lagun, Gaztain estudioan, Einaut Gaztainaga soinu teknikari bezala, estudioa bera, hainbat musikarion, baina produkzioaren ardura edo hartu duzu. Bazenuen garbi ze soinuren bila zindoa zen, Mikel, edo behintzat bazenuen garbi soinu horren bila lan egin zen ezakela, eta saiak ere egin nahi zenuela, ez da nolako izan den erabaki hori. Bueno, zentzu baten, Einauten laguntza ere ezinbestekoa izan da, sekulako profesionala da, eta teknikari bezala, eta baita ere produktore bezala, baina bai egia da, berarekin lan egita ere, lehenengo aldia zen, berarekin lan egiten nuela, eta oso eroso ibili naiz. Kantu hauek etxean sortu nituenez, eta lehenengo lana zenez, abia puntu bat edo markatu nahi nuen, eta gehien bat, zeren naiz eta musikariak, sekulako musikariak izan, ez dut euki aukera beraiekin ensaiatzeko. Eta hori niretzako soinu bat hartzeko ezinbestekoa zen. Eta horregatik izan da, gehien bat, abia puntu bat edo markatu nahi nuen diskonekin, musikariekin ondoren lan egin, eta hortik aurrera, ja asmoa da hartu emanak edo pixka bat, hainbeste pixka bat delegatzea, ez? Egia da, grabazioko egunetan, musikariekin bai argi nauka, begira, hemendik jo nahi dut, eta hauekin zerbait esan eta segituan hartzen zuten, segituan oso erresa izan da, ere musikariekin lan egitea, eta gero ere, esaten dut, guztion ensaioak ez direla egon, baina, Carlosekin adibidez, estrukturak finkatzeko, eta baseak eta tarteka, ibili naiz batekin eta bestearekin. Estudio grabaziora sartu horretik, bai. Beraz, aipatuko ditu, Mikel Morenok grabatu ditu ahotsak, gitarra akustikoak eta gitarra elektrikoak, Imanol Goikoetxea gitarra elektrikoetan izan da, Adrian Elustondo, hau da, kautatik dagoeneko bide lagun izan dakoa basuan, Carlos Arantzegi aipatu duzu baterian, eta gero, Txus Aranburuk grabatu ditu abesti gehienetako teklatuak, naiz eta Antxon Sarasoak ere, dei bat eta esnatu baino lehenen grabatu dituen. Beraz, hortxe lanaren banaketa. Aipatu duzu, ez dala lokala egon, lokala bere horretan disuaren aurretik, eta batzutan nahi izaten da, beste batzutan ere estudioan gauzak sortzeak baditu bere alde honak, badu freskotasun bat, eta ideia batzuk agertzen dira hor, bisibilizkero ez, harrapatzen direnak eta hortik. Bai, egia da. Kontua da, denbora asko pasazela nik diskoko kantuak etxean grabatuta nituenetik estudiora iritsi arte. Eta orduan, gauza bat da, zuk hilabete askotan etxean entzun dezuna, eta gero, estudioan entzuten dezuna. Nola ez, estudioan ateratzen dezun soinua, sekulakoa da, ez dago konparaziorik, baina alde horretatik ere, kontran, esan dezun horri, badago zerbait, esaten zula, ostras, ni hemen hau eginda naukan eta orain ez dut lortzen hori egitea.
Eta agian proposatzen duten hori, batzutan inkluso asko zobea da, baina, klaro, belarria ere beste hortara egina dakazu. Eta orduan bere alderdi ona eta bere alde txarra daka, eta esan den duzun bezala ere, freskotasun puntu hori ere topatu dugu estudioan, horrelako musikariekin ez, baina beldurrak egon dira ere, beti izaten dira beldurrak kantuak bihurtzerakoan, ez? Nora joan desirak hotxegitean martxoaren 12an. Ahotxearen tratamenduan ere badago lan pixkat, uste dut, kauta ezagutu duen entzularentzat zure ahotsa badela, ez? Oso ezagutzeko modukoa, identifikatzeko modukoa, eta hemen bazen erronka bat horre ez, nola jantzi, bai mikrofonoaren aukeraren aldetik, bai reverberazioaren aukeraren aldetik. Esango nuke horrela, oraintxe bururatu zei galdera eta justu entzuten ari nintzen, reberra badela ezea baino motza, baino ez dakite hortik joan zareten, nolakoa izan den aukera hori? Lehentasuna zen ahotsa ateratzea, eta horretan einaut kristona da ahotsak ateratzen, eta orduan etzeon gauza asko esan beharrik. Einautek oso garbi zuen ere, eta orduan bere eskutan jarrita, gauzak oso erresatera ziren, eta ni egia da oso eroso sentitu nintzela diskoa abesten, oso eroso. Askotan frustrantea da, ohitutzen zea gitarrarekin abesten, eta badira beti hartzen dugu ohitura, edo ni behintzat, diskoa grabatzerakoan kaskoak jarri, eta batzutan tope jarri edo pixka bat, geho bat horrela jarri, eta kostatzen da asmatzea, zuri ere pasako zaizu batzutan edo. Eta baina honetan oso ondo ekualizatuta, eta horrek asko egiten du. Erosoagoa abesten duzu, konfiantza gehiagorekin, eta gero, egia esan gustora geratu naiz. Denborarekin ibili ginen ere ahotsak grabatzeko, eta oso gustora. Ta distantzian urruntzen naiz gaueko ordu luzetan sumatu du. Lehen kontatu didazu mikrotik kanpo norbaitek esan dizula biguindu egin zarela, baina hemen badago, baterietan pegada handia, nola sonatzen duen bombo eta kaja horrek, badaude gitarra akustiko oso handiak, badaude beste kantotutan elektrikak ere indarra askoz. Noski, hau ez da kauta, baina ez dakit, nik ez du somatzen dizuan hainbeste biguindu denik ere, gaur egun zure musika zure kantuak inguratzen dituen musika, ez? Ez dakit zuri sentsazio ematen dizun? Nik egin bat jendeak esan duena, ez? Eta nik uste dut ere zuzenekoetan indar gehiago hartuko duela, kantua da, ez? Azkenan ezin da aldatu eta ez da asmoa ere, baina hori da entzun dudana. Eta ni printzipioz egia da, musikariekin ere beraien soinua dute, eta asko irekitzen da. Nik ikusten dutena da harmonia asko eta gero bloke handi bat. Eta baina ez dakit zer erantzun, esan da pixka bat jendeak esan duena, eta hori da, baina zuk esaten duzun bezala, nik ez eta nabaria ikusten. Indarra behintzat badago diskoan. Egia da kautaren sonoridad, beste sonoridade bat zen. Beste sonoridade bada. Horre egia da, gorkare ipatu duzu, eta gorkaren bateria jotzeko moduak ere baldintzatzen zuen asko. Azkarragoak ziren kantuak ere. Azkarragoak ziren. Orgenekan, honetan ja lasaiago. Beste arnaz batzu daude, baina indarra badago. Esaten dute urterekin ere, pixka bat lasaitu egiten garela. Ez dakiz zer esan, urrengo disko bat, edo esan dezagun asmoa daukat ere, ez? Oain sorkuntza lanean eta oso gustora nabil, eta urrengo kantuak ez dakit ere nola izango diren, baina agian guztiz ezberdina, ez dakit, ikusiko da. Hori gogoa da katorretarako ere, baina bueno. Ondo baderitzozu, denbora aurrera badoalako bigarren kantua entzungo diogu Mikel Morenori, eta noski bigarren kantuaren testuingurua behar dugu, Mikel. Dei bat izango da bigarrena. Hori da, bai. Konta iguzu zein den dei baten testuinguru hori.
Maik irribarre polita du. Irribarre bihurria duela esango nuke. Ez da jiji baizik. Azpikerietan egongo balitz bezala. Aspaldian ez duela egiten. Udako gau epelean lagunak deitu dio eta irira joan dira. Bihar ez dute inor espero. Ba, Mikel Moreno badoa, testu inguru honekin bat egiten duen kantua eskaintzera. Dei bat. Bigarren kafearen elkarrezketa akustikoetan, dagoeneko prest dugu Mikel Moreno, hasi da horre kantua berotzen, baina ondo, Mikel, bai? Ba, zuk nahi duzunean. Guazen ba. Dei bat, espero duzu azken aldian, nekez, placebo izan daitekeena, erantzuna dut, begikoi bela jentzat batot, ez begiratzera, inoiz usatzera, zanetan bakaitu. Heldu nau kafetziak, esan zenidan, tren geltokiko atiak, eskaldetu zergaitiak, zagaltu ginen irian. Goaz, gidoirik gabe, horri zuri batean, gauez, jantziko gara, superheroiaz, ta juntzen badu, ta izarrak argitzen ez badu, ez begiratzera, inoiz ezatzera, zanetan bakaitu. Heldu nau kapetziak, esan zenidan, tranquiltokiko atiak, eskaldetu zergaitiak, zagaltu ginen iriak. Irentzi gintuen metropoliak, eraman gintuen alkarren tesirak, nor ginen itzal artean, biokazke jende artean, ezin ez du, zinez gartai ezinak. Heldu nau gabeziak, esan zenidan, tren geltokiko atiak, eskaldetu zergaitiak. Ta juntzen badu, argitu arte izango nauzu, ziur badela izarren bat, gure zai. Bitartean jorri dezakun, mundua dantzan, helduta jarri dezakun, mundu bat zalantzan. Hortxe ba, bigarren kafearen akustikoetan entzun berri dugu Mikel Moreno eskaintzeko zuen bigarrena, dei bat, eta lasai utzi gauzak. Horrelakoa gertatzen dira zuzenean, irratsaio bat egiten duzunean. Norbaitek zalantza bat zuen zuzenekoa ginela, ba? Bai. Geratu da. Hori da. Seiak eta lau dira, abenduaren 25ean. Ui, abenduaren 25ean, 6 eta 4etan, ze egiten ibiliko gara? Digestioa. Pereza.
kontak horrela dira. Bueno, Mikel, azken txampan murgilduko gara, eta txampa hontan badagokizu honakoari aurre egitea. Sarraskia. Goiurik zuzentzen du sarraskia eta zure letren inguruan galdetuko dizu. Eta aitortu behar dut, izan dela denboraldiko sarraski zaiena. Ze hemen gauza bat gertatzen da. Askotan, guk letrak irakurtzen ditugu, edo nik letrak irakurtzen ditut, eta asko izaten dira oso kriptikoak, oso misteriotsuak. Hemen zer gertatu zait? Alde batetik banuela testu ingurua, eta gero gainera marrazkiak. Orduan, dena ulertu dut. Eta dena oso ondo ulertu dut. Eta orduan, sarraskia egitea oso zaila da, ze sarraskian guk hartzen ditugu letrazatiak, eta hori buruzko galderak egiten ditugu. Nik sentsazio duki dut testu inguruarekin eta marrazkiekin, ja erantzun guztiak, jazta. Hor daudela, orduan sarraskia egitea oso zaila egin zait. Horregatik, bronka bat behar dizuet. Kondenatu nauzue, salseora. Salseora? Bai, Salseora. Salseora. Nik hartu ditut letra guztiak, eta oso teknologia modernoarekin, hau da, nire behatzekin, kontatuet zein den gehien errepikatzen den hitza. Eta gehien errepikatzen den hitza, zu, da? Bai, egia da. Claro, esan dezu, abesti bakoitza dela, modu batean elkarrizketa bat pertsona bakoitzarekin. Orduan, nik berez galdetu behar nizun, ea zu hori nortzen, baina bueno, ja argitu duzunez, orain galdetu behar dudana da, ea Maili, ea Ane, benetako izenak diren edo ez izenak. Ez izenak dira. Zu hori egia da, persona ezberdinak direla, eta diskoa konposatzeko momentuan oso autobiografikoa zen, baina autofikzio pixka bat badago ere. Ze emozio hauetan, edo historia hauetan, guzti hauetan, hauek bizitu ditut, eta baina pertsonaio horien atzean nago izkutuan. Azkenean, ikusten nuen oso aurrean nengoela, eta esan nuen, ostras, pixka bat, atzera joan nintzen. Eta izenak, asmatuak dira, baina ez dakit zergaitik, adibidez, itxaslabarrean Luka esaten dut, eta Luka nire joa da. Ez dakit zergaitik ez da personai horretako, baina izena erabili nahi nun. Eta badaude izen batzuk ere, ez dakit, ez dakit zergaitik, baina izenak, ezagunen izenak dira, ez dira historia horren parte, historietan egia da nik batzutan ezkutuan nagoela, beste batzutan, lagunen ere historioak eta horrelako gauzak badaude. Eta hurrengo galdera, adibidez itxaslamian, testu ingurua da iluntzeko 8 kanpai dorrean, 8. kanpai hotxean agertzen zen portalera. Dei bat egin, etxe bizitzan sartu eta 2 orduren bueltan irten eta esagertzen zen kaletan barrena. Horrela egon zen urtebetez, udaberriko egun batean, 8 kanpai hotxen ostean, betiko desagertu zen arte. Testu ingurua irakurri, ze hori esan dezu dela prozesua, irakurri, entzun eta gero marazkiak ikusi, irakurtzerakoan iruditu zait oso gauza tristea bezala, ez? Gertakari tristea. Gero abestia irakurri eta entzun dut, eta ez zait hain tristea iruditu, adibidez, esaldia zutani, hain berezi, maindireko itxaslami, zutani, edo nora, hori oso politia iruditu zait, baina bapatean ikusi dut, abestia bukatzen dela, eta zenbakiak, ilustrazioaren zenbakia, dagoela bukaeran. Azkeneko zenbaki badala. Eta orduan begiratu dut, ea zer izegokion zenbaki horrek, eta eskutitz bat da. Nere galdera da, zergatik eskutitz hori ez duzu abestian sartu, eta zergatik dago aparte? Aparte dago, ze itxaslamiri zuzendutako eskutitz bat da, eta kantuan egia da, egoeraz edo historioa kontatu nahi nuela, ez nun nahi ere itxaslami personai nagusitzat hartzea baizik, eta bien egoera kontatu nahi nuen, eta bien egoera kontatu ondoren, nik uste nuen modu hoberen azala eskutitz bat berari idaztea, agur bat moduan, eta ikusten badezu, testu inguruak asko laguntzen du, gainera konturatu naiz, orain irakurri dezula testu ingurua, ni lehen bi irakurri ditut, gehiago irakurtzen baditugu, jendeak ez du disko erosiko. Nik ez ditut gehiago irakurriko lasai. Eta
Eta eskutitza ez dut irakurriko, naiz eta hemen apuntatu den. Irakurriko dituko nahi bai denak. Bukaeran bai, kaosean bihurtzen da, azkenean ikusten da erlazio toksiko bat badagoela, eta naiz eta bi persona gaizki egon, badago momentu bat, biok elkartzeko une hori, ikusten da hemen baindireko itxaslami deitzen diot ni. Orduan, norberak jakin dezala edo pentsa dezala zer izan daiteken, baina eta hori, eta gero bukaeran badago agur bat bezala, ilustrazioetan nik ikusten dut, irudietan ikusten nuen laberinto batean egongo bagina bezala, eta behin laberintotik irtetzen, hor badago agur moduko bat, bukaeraldean, eta gero kaosa, ez? Guk gauz bada esaten deguna, eta beste gauz bada sentitzen deguna, eta ni horretan hori transmititu nahi nuen, ez? Pixka bat, agur moduko bat, eta esan, ez da zer gertatzen, eta gauzak horrela dira, eta hau eta beste, eta gero bazoaz, eta gaizki zaude, ez? Eta hori da, bukaerako kaos hori. Erabaki behar dugu, 4 minutu terdi faltan, solasean jarraitu nahi dugun, edo askar azkeneko kantua jo behar dugun Mikelek. Nik sarraskiarekin amaitu dut. Bai? Azken kantuaren bila joan gara, Mikel? Guazen ba. Hortxe doa. Eta gainditu duzu sarraskia. Edo nola gabiltza? Bizi, justu gabiltza. Venga, joango nahi zuzenan. Hori da. Nera bezaroan nengoenean utzi gintuzun, urte batzuk pasatira geroztik, bizitu ditudan urteen eren bat, gaur berriz ere zurekin amestu dut. Zurekin oroitzen ditudan, leku batzuetara itzultzen naiz oraindik beti zurekin. Hau da testu ingurua eta kantua, oraintxe Mikel Morenok eskeniko diguna. Nahi duzunean ez, emaiazu segundu bat, Mikel, orain bai. Aldentzen diren hodei batera goratu nahiko nuke baita segundu batez hangaraieran ulergi eskorren paradiso eskuturik ziur badela taitzulien baino belen hartu zurekin atxeden jakin zemu zauden berriz nauzu hemen begiak izten itxarongo zaitut esnatu baino lehen naiz zuregatik naiz hemen zuregatik hemen kate begi behinena unibertsoa ukrutzatu zenuen zein zaila egiten den onartzea terren utzik ez bat dago bilatuko zaitut hanzuran edo non berriz nauzu hemen begiak izten itxarongo zaitut esnatu baino lehen gorantz ostadar batetik noa gorantz
Ratz, odei artetik banoa, arauak hausten. Berriz nauzu hemen lodako, ez askorik falta esnatzeko, ez dut itzuli nahi, ez naiz joango, besterik agurtzeko, bazatoz ez nago. Itxarongo zaitut, esnatu baino lehen, esnatu baino lehen, esnatu baino lehen, zurekin atxeden, elkar besarkatzen, itxarongo zaitut, esnatu baino lehen. Mikel Moreno, eskerrik asko. Zuei, eskerrik asko. Arratxaleko 6 gu bagoaz Iñaki Lasaitura datorren astezkenera arte. Astezken arte. Goiuri zueti zela bihar arte. Eta zoi entzule bihar arratsaleko 4etan hementxe izango gara naiz irratiaren sintonian plazer baduzue. Badakizue eta bestela ere gu hementxe izango gara. Etorri eta egon gurekin. Aio. Keep calm and bigarren kafea.